gonbidatuak, hor goian, nio zarete, batzuek. Bueno, esan didate, hemen gure klaseen atzean dukagula hainbat ikasle hoiak, eta bueno, nahiko eskertuta daude hona etortzeagatik. Bueno, guk egin dugun proiektua izan da abesti famatu batzuk hartu eta letra aldatu diegu. Eta, bueno, gure ideiak espresatu ditugu edo, bueno, hori pinotze behin. Eta, bueno, lehenengo abestia izango da Esne Beltzaren Gogoak abestia eta... Eta iragana. Guk lehenengo abestia egin dugu, abestiaren izena, iragana da. Eta iraganari buruz doa, hau da, txikitako oroitzapenak eta horrela gogoratuko digutugu abesti honetan. Esne Beltzaren abestia hartu dugu, eta Gogoak abestia eta gure txikitako argazki batzuk ditugu abesti honetan. Para
azaroan joan ginen Nafarroara rafting egitera eta kirol batzuk egitera eta, gai hau oinarri hartuta egin dugu kanta hau. Lehen ez dizuet esan, baina zuek ere abestu behar duzu, hor daukazu letra, zertarako da. gure nahian uda etxeari buruz, egon gara urte osoan ikasten eta txarra baten ja, osoin behar dugu deskantzo eta abestia hori buruz. Hartu dugu Euritetan baitzean abestia eta...
oroitzapenarik dugu Samamesi, zen eta Samamesi berria dakizunez, eraikina da. Eta jatxika jeie doinu hartu dugu, despertatu diogu eta gure abestia sortu dugu. Hau, atleti, Hau. errua botatzeko edo sortuko abestua. David Stanley kantuaren bidez, gure abestia sortuko.
ironikoa eman. Aurkeztuko ditugu gure klaseko guztiak eta pixka dromeatzen. Baina etxakotan ekari bezitea libratu ziken. askotan erabiltzen dugu zapatu gisa, eta zuek jakiteko zer esan nahi duen. Abesti hau asteburuari buruz doa, zen aste osoa ikasten gabiltza eta asteburuan bautan ugari egiten dizugu ondo pasatzen. Eta gentzazpiren zenbat min abestia erabili dugu.
Entzuleo bizinik egon behar dut. Orain, aurkezten dizugu gure kanturik gozoena, hartu dugu The Luminiersen Jokei abestia eta, bueno, letra aldatu diogu. WhatsApparekin konparatu dugu. Zer izango izateke gure bizitza WhatsApp gabe?
daukazu, DJ? Hitz egin behar duzu baten batekin, ez dakit, gobidatu bereziren badaukagu. Bai, esan didate... Bai. Esan didate pinganillotik, nola dixe bertan etorriko dela David Bisbal. Sí.
abestia, hau eta horrekoak ez dira gureak, baizik eta batxirokoak ezin dira, eta horrek, bueno, ezin direla, etorri aldira, baina porretan daude ez duten nahi. Horren beste zetxaz. Hau, ekartu egin zein da bestia, belen diren, baita ginen,